Ongi etorriak osasuntsu eta pozik programara, gaurkoan mediku bat dugu platoan, Ibon Gurrutxaga, eta berak kontatuko digu jarrera edo posturari buruz, eta hau egokia izateko zer egin behar dugun. Ez da, Ibon? Horixe da, bai. Orduan, konta iguzu, ze bat entzuten da, postura egoki bat izan behar dugu. Baina, nola jakin, postura egokia den edo okerra den, nola dakigua? Bueno, askotan gertatzen dena da bizkarreko mina izan dezakegula, edo lepoko mina, eta askotan hau gertatzen da, lan egiterakoan, ordenagailuaren aurrean gauderako, ez? Orduan, horretarako aktibitate desberdinak edo egin ditzakegu hauek egiteko, ez? Mina hau, bizkarreko mina, lepoko mina, eta bar. Lan sedentariok eta aipatu dituzu, hori da, bai. Eta pertsona horiendako, ofizina batean 8 orduz hor dabilen pertsona batentzako, zer egin, postura egoki bat izateko edo zer egin dezake? Gomendatzen dena da, esnatzean, etxean adibidez, ariketaren bat egitea, pilates modukoa edo yoga modukoa. Kirola egin ez baldin badugu inoiz, gomendatzen dena da profesional batekin egitea ez, arratsaldetan, pilates jogako klaseak, eta bestenaz, etxean goma batekin adibidez, pektoraleko aktibitate batzuk egitea, ariketa batzuk egitea, baita sorbaldak eta lumbarrak eta bar luzaketa batzuk egin, eta bar. Eta gero lanean gaudenean, ordenagailuaren aurrean, gauza oso garrantzitsuak daude, adibidez nola kokatu ordenagailua, non kokatu, aulkia baita ona izan behar da, eta orduro edo, altxatu, paseotxo bat eman, komunera joan, etorri, eta luzaketa batzuk baita egin ofizinan edo lanpostuan. Eta ze luzaketa dira eraginkorrenak edo hobekien guretzako? Bizkar eta lumbar minerako adibidez, badago bat deitzen dena katu behi mugimendua, beste bat adibidez baita, lepoa luzaketa batzuk egitea alde batera, bestera, gutxinaka, poliki, aurrera, atzera, eta baita, zirkulo edo borobil bat eginez. Besteak beste. Bai. Eta gero, beti diote ez, posturerako izan behar dugula kore edo eta bizkarra nahiko indartsu hori ala da, ez? Bai, azken finean korea dela, ez, sabeleko muskuluak, rektoak deitzen direnak, horiek landu behar ditugu edo, gogorrak izan behar ditugu, ze azken finean hori baita lumbarretarako, lumbarreko mina eta bar, saiesten du. Orduan garrantzitsua da, tente egotea, zuzen egotea, aurrera begira beti, eta lanean ez gaudenean, kirola egiterakoan, baita kore hori prestatu eta ariketa batzuk egin, ez? Eta berez, postura hon bat izatea, zertarako da ona? Arnasketarako adibidez, digestio egiteko baita, eta gero, lumbarreko edo bizkarrezurreko, bizkarrezurran kalteak ez izateko, ez? Agian, gazteak garenean adibidez, arazorik ez ditugu izanen, edo puntualki edo momentu batzuetan mina izan dezakegu, baino zahartzaroan hori ikusi dezakegu, ez, kalte horiek. Mila esker, Ibon, hau izan da gaurko atala, eta nahiko informazioa eman diguzu, orduan honekin geratuko gara, mila esker. Hurrengo arte. Osasun fisikoa mantentzea, autogarbiketa integralak higiene personala eta gorputzaren zaintza sustatzen ditu eta horrek gaixotasunak eta infekzioak saihesten laguntzen du. Gorputza garbitzeak adibidez bihotz hesteak, azala eta antzeko organoak zaintzen ditu eta horrek osasun fisikoa hobetzen du. Osasun mentalaren hobekuntza, autogarbiketa mentalaren zaintza ere barne hartzen du. Autoharretak buruaren garbiketa eta eguneroko autoharreman positiboak laguntzen dute pertsona baten autoestimua eta ongizatea hobetzen.
eguneroko garbiketa eta atsedena hobetzen dituzten ekintzak ansietate eta estresa murrizten laguntzen dute eta horrek osasun mentalaren hobekuntza ekartzen du. Autokontrola eta autoerregulazioa. Autogarbiketa integralak autoerregulazioaren gaitasuna hobetzen du. Gorputzaren zaintzak eta eguneroko ohiturak osasuntsuak praktikatzeko ardura hartzea pertsonaren autokontrola areagotzen du. Horrela, osasun ohitura egokiak elikatzea, ariketa fisikoa ongi egitea ezartzen dira, eta horrek bizitza osasuntsu eta orekatua lortzen laguntzen du. Energia eta bizi kalitatearen hobekuntza. Autogarbiketa integralak energia mailak balantzan mantentzen laguntzen du. Gorputzaren eta mentearen buruaren garbiketa eta zaintza adibidez, egonkortasuna, lasaitasuna eta energia positiboak sustatzen dituzte. Horrek pertsonaren bizi kalitatea hobetzen du, eguneroko erronkei aurre egiteko gaitasun handiago izanik. Autogarbiketa integralak oso onura fisiko eta mentala ekartzen ditu eta osasun prebentzioaren oinarria da pertsonen ongizatearen zaintzan. Oraikoan, haurdunaldi eta eroskitze garaiko elikaduraz hitz egingo dut. Bizitzako etapa hauetan, elikadurak ez du eraginik bakarrik emakumearen osasunean, baita ere haurraren garapen eta ongizatean ere. Zein elikagai eta mantenugai dira funtsezkoak haurdunaldian eta eroskitzean? Erran etapa honetan energia eta vitamina eta mineral gehiago behar ditugula, baina batez ere kalitate honeko elikagaiak. Alde batetik, azido folikoa edo B9 vitamina oso garrantzitsua da fetuaren bizkarrezur garapenerako. Hau lekaletan, barazki berdeetan eta zereal fortifikatuetan aurkitzen da. Gero burdina, anemia saihesteko edo odol fluxua handitzeko beharrezkoa da. Haragia, lekaleak eta espinakak burdinez aberatsak dira. Kaltzioa eta D vitamina haurraren hezurrak osatzeko ezinbestekoa da. Esnekiak, arrain urdinak eta eguzkiatzea lagungarria da. Gero omega-3 gantzazidoak, batez ere DHA, haurraren garunaren eta begien garapenerako oso garrantzitsuak dira. Arrain urdinetan eta fruitu lehorretan dago gantzago. Nola eragiten du haurdunaldiko elikadurak haurraren garapenean? Elikadura egoki batek hazkunde eta garapen osasuntsua bermatzen du. Burmuina, bihotza, hezurrak eta organoak era egokian garatu daitezke. Gainera, amaren elikadura desegokiak, pisu txikiegia, garapen atzeratua edo osasun arazoak sortu dituzke jaiotzean eta etorkizunean. Orduan, zeitura saiestu behar ditugu? Alkoholaren kontsumoa guztiz saiestu behar da, fetuarentzat toxikoa delako. Tabakoa eta kafeina gehiegi ere kaltegarriak dira. Arrain gordinak, haragi gordinak eta gazta batzuk saiestu behar dira toxoplasmosia edo listeriosia bezalako infekzioak saiesteko. Gainera, elikatze irregularra edo dieta zorrotzak egitea ez da gomendagarria, ez baita unegokia elikagai taldeak kentzeko. Ariketa hau up-down deitzen da ingelesez edo gora eta bera, eta pixka da abdominala eta horika lantzeko eta aldi berean errepikapen asko egiten baldin baditugu, kardioa ere lantzen dugu. Orduan hortarako eskuak lurrera emango ditugu eta aldi berean luzatuko gorputz guztia oin puntak apoiatuz. Eta gero berriz altxatuko gara kontrako mugimendu egiten. Orduan eskuak lurrera, atzera, berriz aurrera eta gora. Eskuak lurrera, hankak atzera eta gora. Orain, katua eta txakurra ariketa egingo dugu. Ariketa hau, gomendagarria da, bizkar hezur osoa mugitzeko. Askotan,
goizetan, edo gauean, edo nekaturik haudenean, egun osoa pasata. Mugimendu hauekin pixka bat olioa botatzea bezalakoa da. Vale? Orduan, berriz ere, kuadrupedian ondo jarri, sorbaldak urrundu belarrietatik, eta bizkarrezurraren flexio txikia egingo dugu, eta alderantziz. Burua bizkarrezurraren mugimenduak segituta. 8 aldiz edo hola egin ditzakegu. Nahita ez kontuz izan artikulazioaren mugimendu edo limitera ez heltzea. Ez da beharrezkoa, baizik eta hemen mugimendu txikiak lantzen ditugu gure gorputzaren onura izateko. Ez da beharrezkoa limitean ibiltzea. Beste gauza bat, kuadrupedian jartzen garenean gure belaunak bildutak lego, jarri dezakegu kuxin bat edo belaunak ez mintzeko. Ez badugu aldaken ekilibrioa mantentzen, jarriko dugu bi. Baina, beti kontuan izan ez mintzea belaunak. Zeren belaunak posizio hauekin askotan eginda mindu daitezke. Ingurune antolatua izateak sortzen dituen onura horiengatik da estresa eta antsiedadea jaisteko arrazoia, ez? Dena edo gehiengoa nahiko ongi ordenatuta daukagunean, gauzak lokalizatzea edo aurkitzea errazagoa da eta orduan produktibitatea asko handitzen da. Baina esaten ez bakarrik lanean, etxean ere bai. Sukaldean baldin badakit non dagoen gauza bakoitza, errazagoa da gero sukaldatzea, gauzak egiteko denbora murriztu egiten da, eta hori ere, gure gauzak azkarrago egiten baldin baditugu, gauza gehiago egiten alditugu. Bai produktiboak eta baita atseden hartzeko edo beste aisialdiko beste egintzak egiteko. Kontzentrazioa handitzen da, zergatik, ez nago pentsatzen egin behar dut hau edo egin behar dut bestea, edo ordenatu behar dut ez dakiz zer, edo hau eraman behar dut beste toki batera. Eta denbora aurrezten du ere bai horrek, lan bat egiten ari naizenean eta hori bakarrik egiten baldin badut, azkarrago egiten dut eta askoz ere hobeto, orduan denbora ere aurreztu egiten da. Harreman sozialak eta familiarrak eta bar ere hobetzen dira. Azkenean baldin bagaude etxe txukun batean edo lanean baldin badago dena nahiko ongi eta bar, atseginagoa da beti horrelako toki batean egotea, gustorago egoten gara eta horrek azkenean, elkarrekin gehiago egotera eramaten gaitu nolabait. Sormena sostatzen du ere bai, ordenatzeak ere bai, suposatzen duelako lan bat, eta nola egingo dugun ere pentsatu behar dugulako. Azkenean gauza asko ditugu oso toki txikian sartzeko. Kontrol sentsazio handiagoa dago eta horrek segurtasuna ematen digu, ez? Baldin badakit non dagoen gauza bakoitza, eta bar, eta gauzak ordenatuta ditugunean, kontrol gehiago daukagu horrek antsiedadea jaisten digu, zergatik, ez gaurlako ibili behar pentsatzen non daukadan, non benetan daukadan edo ez, edo bota dudan, edo galduta dagoen, kontrol sentsazio horrek lasaitasuna ematen digu. Eta, lanean eta ikusi den ondorio positibo bat, ere istripuen murrizketa da. Gauzak ordenatuta baldin badaude, gauza bakoitza bere tokian, ez baldin badaude gauzak botata eta bar, lanean ere bai istripu gutxiago sortzen direla. Orduan, ez da bakarrik gure buruarekiko, baizik, gizartearekiko ere zerbait importantea izan daitekena. Zeintzuk izan daitekezke ohitura txiki batzuk hau mantentzeko, iristen garenean tokiren batean, etxera, lanera, lokesea, gauzak lehenengo gauzak ordenatuta uztea, zerbait ekartzen badut bere tokian uztea. Jakitea zein den bakoitzarentzako bere tokia, hemen gordetzen dut hau eta hemen gordetzen dut bestea. Garpiketa azkarrak, ez? Minutuaren historia edo
edo diskurso hau, ez? Kostatzen baldin bazaizu minutu bat baino gutxiago, egizu momentu horretan, bestela gero. Dena pilatzen da, eta ja, minutu batean egiten altzena, orain ordu oso bat kostatuko zaizu, ez? Horrelako gauza txikiak egitea laguntzen du asko, dena ongi mantentzen, lan gutxiago ematen du, eta lasaitasuna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.